kaixo, gu 5. eta 6. mailako ikaslea gara. Konposta egiteko arduraduna gara. Eta orain konposta gailuaren erabilera bideo batean aurkeztuko dizuet. Zer bota behar da konpostean? Janari hondatu, fruta eta barazki azalak, sukaldatu gabeko janaria eta oskola, paperezko ahotsapi zikinak. Bi ate daude, batean konpost egiteko material organikoa eta bestea konposta egiten joango da. Jakiteko bi kartelito daude, bat berdea eta bestea gorria. Berdean materia organikoa botatzen da, eta gorrian prozesua egiten joango da. Kontuz, batzuetan kartelitoa galtzen joango da. Materia organikoa botata gero, beltzak egon behar dira. Material organikoa txikitzen doazten bitartean konposta poliki egiten joaten da. Egunero, 2 eskukada peleta bota behar da. Ezetasuna dagoenean, atea ireki edo zerrenda bota. Konposta prest dagoenean, atea ireki eta bota egiten da. Tamizarekin materia handia baztertzen dugu.